gaur bada ikasleekin agurra. Ordune azkenengo eguna da, otso izan genuen txangoa DBH-ekoekin eta gaur bihar izango dute txangoa aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzakoak. Eta gaur berez azkenengo eguna da, pues hori pues ikastetxe hau horrela ikusten dela, pues jendez beteta eta pues bueno, pues hemen ikusi aldu zuena, ez? Ez dugu lortu titulartasun bat jarraitzeko, ibe ate guztiak itxi dizkigute, Eusko Jaurlaritzak ez digu beste aukera bat proposatu, ez digu beste irtenbide bat bilatu, eta bueno, pues, ikusten duguna da, pues, dakaguna da, eskola itxiko dela. Ikasleak, printzipioz badoaz beste ikastetxe batzuetara, badakago ondino, Eusko Jaurlaritzaren datuak dira, pasaden asteak ondino bazeudela 40 bat ikasle matrikulatu gabe, ez dakigu zer gertatuko den, guk eskatu dugu, pues, bueno, pues, beraien datuak izatea, seguk ez dakagu modurik sartzeko, aber nortzuk daude matrikulatuta eta nortzuk bai, orduan jakitea nortzuk diren matrikulatuta ez daudenak, ba, bide hori ere errazteko. Pues, badakigu, bueno, pues, eskola guztietan denetariko dagoela eta familia batzuk, pues, ondino, pues, bueno, pues, jarraitzen dute, ez dutela matrikulatu, baina ez dute matrikulatu eta gero badaude beste kasu batzutan ez dutela matrikula izan. Ikasle asko joan behar izan dira Barakaldotik, familia batzuk dituzte seme aladak banatuta ikastetxe batean, igual dorretan biziden bat proposatu zuten errontegira joatea eta ber zelan da posible joateara, ez dakit, bi seme alaba bat dituzte eta bata eskola batean eta beste bat errontegin, orduan, bueno, pues, hizkuntza ereduak eskatu dugu ere, joaten diren ikasleak eta baliabideak dituztenak, errefortzuak dituztenak, errefortzu horiekin joatea, segurazki ez da izango horrela, orduan, bueno, pues, ikasleen egoera batzuena oso gogorra izango da. Eta gero badakagu, ba, langileen egoera bada ere nahiko larria, badakagu. 49 langile, batzuk irakasleak gara, beste batzuk ez dira irakasleak, eta irakasle garen artean, bos, batzuk gaude zerrendetan, baina beste batzuk ez. Eta gero pasekoak, administrazio eta garbitzaileak, eta horiek badoa zuzen kalera. Orduan guk eskatu dugu, bueno, pues, langile guztiak printzipioz ikrestau eskolari eta karitate alabei, berriro birkokatzea, beraien zentroetan, ondino ez dugu jaso erantzuna, eta bueno, pues, ez dugu uste holan izango denik, eta bai eskatu dugu ere Eusko Jaurlaritzan, bueno, pues, zerrendetan sartzea, zerrendetan ez dagoen jendea sartzea, ze badago hemen jende asko bizitza osoan lanean egon dana, eta orain, bueno, pues, Barakaldoko egoera ikusita, pues, langabezira doa, ze, pues, jende gehiago, ez? Ezkerraldean, pues, nahiko egoera larrian dagoela, ez? Orduan, bueno, pues hori da, ez dakigu noiz jasoko dugun itxieraren berria, eta momentuz, pues ez dakagu uda apur bat zalantzatan, ez dakigu zer gertatuko den. Orduan, bueno, gu jarraituko dugu mobilizazioekin, egunero bezala, 9 laurden gutxietan kalean gaude, gure pankartan jartzen du mentirosos eskola itxi duzue, eta gure txatori da geratzen dan, azkenean batak esan digula gauza bat, beste batek beste bat, eta ez dala egon borondate politikoa, gaur egun boterean dauden politikarien artean, hezkuntza proiektu hau aurrera eramateko.